Nafarroak 2 milioi turista baino gehiago izan zituen 2008an lehen aldiz aurreko urtean baino 2,8 bizitari gehiago. Nafarroko gobernuak 730.000 euro bideratuko ditu 2026an laneratzeko zailtasunak dituzten personen kontratazioa sustatzera. Hitiumek Nafarroan inbertitzeko lankidetza publiko-pribatuko formulak planteatuko ditu foru gobernuak. Ingurumen departamentuak 1,5 milioi euro inbertitu ditu Olonoz Mugairiko arrainaztegia hobetzeko. Sustraiak Raíces Perdidas dokumentalak arrazakeriaren aurkako zinema zikloren edizio berri bat inauguratuko du. Eraberritutako erlojuaren eta euskeraren plazak estrenatu ditu txantreak. Aurrez berrurbanizazio lanak eta sarea berritzeko lanak egin dira auzoko 8 kaletan. San Ferminetan maio orokorrak 2026ko txupinazoa jaurtitzeko hautagaitzak proposatu ahal izango ditu maiatzaren 11tik 22ra. Filipa Balbina gazte eta helduentzako antzerkia taularatuko dute ostiral honetan Iruritan. Kultura, Kirol eta Turismo Kontseilaria Rebeka Esnaolak Nafarroko turismoaren sektoreari buruz ezagutzen diren azken datuak partekatu ditu gobernu bilkuraren ondotik egindako prentsaurrekoan. Hala, nabarmendu du komunitateak lehen aldiz gainditu dituela establizimendu turistikoetan ostatua hartutako 2 milioi bisitariak. Zehazki 2,9.885 guztira, hau da, 2,2,8 egoera 2024arekin alderatuta. Ekonomiari dagokionez, Esnaola kontseilariak zehaztu du turismo motor ekonomiko gisa finkatu dela erkidegoan eta sektoreko zuzeneko gastuen zifrak aipatu ditu. 2025an 1.536 milioi eurokoak izan baitziren. Kopuru horri 2025ko 4. hiruhilekoan erkidegoan izan ziren turista eta txangozalen gastu datuak gehitzea falta zaio, baina dagoeneko 15%ko hazkundea ekarri du 2024arekin alderatuta, parametro berberekin. Bertzalde, bisitarien batez besteko gastua 159 eurokoa izan da personako eta eguneko. Enpleguari dagokionez, bertzalde 19.076 langilerekin amaitu da urtea, eta zertxo bai gainditu da 2024ko abenduko datua, 19.011. Maiatzan serieko hilabeterik onenean, 20.206 afiliatuko zifra errekorra lortu zen, sektoreko 20.000 enplegu muga ere lehen aldiz hautsiz. Nafarroko gobernuak 730.000 euro bideratuko ditu 2026an lan eremuan zailtasun handienak dituzten personen kontratazioa sustatzeko laguntzetara. Hala nola, emakumeak, gazteak, 55 urtetik gorakoak, iraupen luzeko langabeak, migratzaileak, desgaitasunen bat duten personak, edo bazterketa arriskuan daudenak, estatuko enplegu lege berria jasotzen dituen lehentasunezko kolektibo guztia barne. Gainera, 5.000 biztanletik beherako herrietan kontratazioak egitea eta emakumeak STEM lanpostuak, hau da zientziarekin, teknologiarekin, ingenieritzarekin eta matematikarekin lotutakoak eskuratzea bultzatuko du. Nafarroko gobernuaren laguntza horren bidez, zailtasun bereziak dituzten kolektiboen langabezia murriztu nahi da eta kolektiboien kontratazio mugagabea bultzatu. Gizarte kohesioan, lurralde kohesioan eta berdintasunean aurrera egiteko zeharkako helburuak gehituta. Halaber, lantokiak foru erkidegoan dituzten enpresek enplegua sor dezaten lagundu nahi da. Nafarroko lehendakariak Hitiun energia biltegiratzeko sistemen enpresa txinatarrak Nafarroan egindako inbertsioaren berri eman du. Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak astelehenean aurreratu zuen inbertsio hori. Hitzordu horretan, Hitiun Energy enpresa energia biltegiratzeko sistemen gigafarmika bat eraikitzeko aukera planteatu zuen, Gelaxen fabrikazioa eta Bexen mihiztura barne hartuko dituena. Guztira 400 milioi euro bideratuko dira inbertitzaile guztientzat, bai kapitalari dagokionez, bai zorrari dagokionez, proiektua implementatzeko.
Guztira 700 lanpostu baino gehiago sortuko dira Nafarroan ezarri ondoren. Lehendakariaren arabera, inbertsio horrekin batera lankidetza publiko-pribatua garatuko da. Enpresaren iragarpena zerrenda baten ondoren iritsi da, bertan azterketarako eta ikerketa lanetarako hainbat bisita egin dira. 2 urte hauetan, bertzea bertze, Nafarroko lehendakariak eta Irujo kontseilariak joan den azaroan egindako bisita. Lehen kontaktua 2023an hasi zen, Sodenako inbertsio erakartze eremuaren bidez. Hitunen balizko inbertsioa batetik, produkzio ehuna diversifikatu eta modernizatzeko borondate instituzionalari dagokio. Ta bertzetik Txinako enpresak berak Europan energia biltegiratzeko sistemak ekoizteko oinarri bat ezartzeko duen interesari, bere edapen eta nazioartekotze helburu orokorrekin badatorrena. Proiektuak kapitala eta zuzeneko enplegua txertatzeaz gain berrindustrializazio eta espezializazio teknologikoko estrategia zabalago baten txertatzen da. Baterien eta biltegiratze energetikoaren sektorea Europan hazkunde proiekzio handiena duen nitxo industrialetako bada, eta Hitunen etorrerak paper aktiboan jartzen du Nafarroa eboluzioan dagoen mapa industrial horren barruan. Ingurumeneko zuzendaritza nagusiak 456.786 euro inbertitu ditu Oronoz Mugairiko arrainaztegia eraberritzeko eta bertan egiten diren lanak hobetzeko. Hala nola, arraina arrautzak ekoiztea eta arrainkumeak haztea ibaiak birpopulatzeko bai Amur arrainez bai Izokinez. Azken kasu horretan, ahalegin berezia egiten ari dira espezie konserbatzeko. Espeziak Kantauri isurialde osoan bizi duen egoera kritikoa dela eta. Jose Maria Ayerdi Landagarapen kontseilaria eta Ana Bretaña ingurumen zuzendari nagusia arraina aztegian izan dira birmoldatze lanak ez ezik 2026an gure ibaiak birpopulatzeko erabiliko diren lehen hazkuntza fasen egoera ere ezagutzeko. Ayerdik azpimarratu duenez Izokinaren eta Amuarrainaren kudeaketa ikuspegi integral batetik egin behar da, eta hildo horretan departamentuan lanean jarraitzen dugu arroaren iragazkortasuna hobetzeko eta oztopoak kentzeko. Aldi berean, ikusten ari garen azpiegiturak berritu nahi ditugu beharrezkoa baitira departamentuko teknikariek eta orekanek lanean jarrai dezaten profesionaltasun eta fintasun handiarekin bi espezie hoien eta batez ere Izokinaren hazkuntzan emaitzak optimizatzeko. Izokinari dagokionean babestu nahian gabiltza espezia baldintza larrian aurkitzen da eta. Oronoz Mugairiko arrainaztegian azken urte eta erdian egindako obra nagusien artean honako hauek nabarmentzen dira. Zeberia ubideko oieregi iturritik hartuta iturria jartzeko ur argune bat, kalitatezko ur fluxu garbia izateko Izokin arrabak inkubatzeko garai kritikoetan. Uhartetasunik ez izateko, temperatura konstantea mantentzearekin batera arrainkumeak garatzea eta udan helduak bizirik irauten laguntzeko. Arrain pompa bat instalazioen barruan arrainak mugitzeko naiz birpopulatzeko ibilgailuetan aleak kargatzeko. Modu berean, alebinajea hozteko sistema bat ezartzeak nolako eragina izan dezaken probatzen ari dira, berantiarragoak hobetzeko temperatura igotzearen ondorioz eklosio tasa txikiagoak jasaten dituztelako. Gainera berrikuntza lanetan estalki berri bat egiten da eta gainean plaka fotovoltaikoa jarri dira, helburu bikoitzarekin batetik arrainaztegiko instalazioetarako eta Nafarroko gobernuak inguruan dituen beste instalazio batzuetarako elektrizitatea sortzea esate baterako 121 errepideko tunela edo Mugairiko eta Bertizko eraikin publikoak. Hobekuntza lanak osatzeko landaredi exotikoak kendu nahi da eta horrela ibai ertzeko baso autoktonoak berreskuratzeko aukera eskaintzen da, adibidez, altzaldiak hotz interes komunitarioko habitata. Aldi berean arrainaztegiak erabiltzen duen uraren garbiketa eta egokitzapenean eragin negatiboa duen platanondo hostoen kaltea murrizten da. Nafarroko gobernuko etxebizitza gazte eta migrazio politiketako departamentua
Migrazio politiken zuzendaritza nagusiaren bitartez Nafarroko filmategiarekin elkar lanean aritu da urten ere arrazakeriaren aurkako zinema zikloa antolatzeko. Martxoaren 21 ospatzen den arrazagatiko diskriminazio ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta. Zikloa asteazkenean martxoak 11 hasi zen Sustraiak raíces perdidas dokumentalaren emanaldiarekin. Hurrengo hitzordua martxoak 18 asteazkenean izanen da, La historia de Suleiman filma proiektatuko da. Parisen janari banatzaile gisa lan egiten duen Gineako paperik gabeko gazte migratzaile baten bizitzan 3 egun frenetiko erretratatzen dituen drama sozial hunkigarria. Europako migrazio politiken kontraesanen, migratzaileen errealitatearen, herritarren erabateko axolagabetasunaren, mafien abusuaren eta horrek dakarren bizik larritasunaren erretratua da filma. Azkenik martxoaren 28 La isla de los faisanes proiektuaz gozatzeko aukera izango da, oso gutxi ezagutzen den errealitatea da, baina dagoeneko 9 pertsonen bizitza eraman du. Laida eta Sambu bikotaren historia kontatzen du. Faisaien uhartearen aurrean paseatzen ari direla, munduko komunitate txikiena urtearen erdia Espainiar estatuarena da eta beste erdia frantziarrena, 2 pertsona ibai igerian zeharkatzen ikusten dituzte, bertze aldera iristen saiatzeko. Migrazioaren drama eta Europako milaka pertsonarena dira filmaren ardatz nagusiak. Txantreako hego-ekialdea dagoeneko berrurbanizatuta dago eta bertako hornikuntza eta saneamendu sareak ere berrituta daude dagoeneko. Obren laugarren faseak 14 hilabete iraun ditu. 2024ko azarotik aintzinera eta Artaxoa etxarriarenaz, Ezkaba eta San Cristobal kalek mugatutako kuadrantari eragin dio, bai eta erlojuaren eta euskeraren plazai ere. Dagoeneko amaituta dago fase hori eta soilik azken ukitu txiki batzu falta dira, hala nola, zuhaitzak eta zuhaiskak landatzea. Eguraldi txarra dela eta orain arte ezin izan baitira egin. 7.449.819 euroko aurrekontua izan du txantren berrurbanizazio lanak egin eta sareak berritzeko laugarren faseak. Iruñeko udalak 5,85 milioi jarri ditu hainbat eremu berrurbanizatzeko, Iruñerriko mankomunitatea berriz 1,75 milioi hornidura eta saneamendu sareak berritzeko lanetarako. Proiektuak Nafarroko gobernuaren finantzak eta jaso du, zehazki 1,6 milioi euro. Lanak Construcciones Mariezcurrena SL eta Excavaciones OS SL enpresak eratutako enpresak egin ditu. Hortzegun honetan abiatu da San Fermin 2026ko kartelaren originalak online aurkezteko epea. Apirilaren 14ko gaueko 12 ohi bezala prozeso 2 une izango ditu. Batetik epaimahai batek jasotako original guztiei buruzko 10 kartela aukeratuko ditu teknikoki, eta bertzetik Iruñan erroldatutako 16 urtetik gorako herritarrei irekitako herri bozketaren bigarren fasea egingo da. Proposamenak originala, argitara gabea eta teknika askeko izan beharko du. Eta diseinatzen dituztenek ezin izango dute adimen artifiziala erabili, ez osorik ez partzialki. Kartelari dago kionez 4 puntu sartu behar dira, lanaren goiburua edo izenburu identifikatzailea. Kartela osatzen duten kontzeptuaren eta elementuen kontzeptua edo garapen teorikoa. Aldez aurretik argitaratu edo argitaratu gabeko obra aurkezten duen txosten artistikoa. Bereizmen txikiko 3 eta 6 irudi artean dituena. Dokumentu horrek gehienez ere 5 orrialde izan beharko ditu. Web orriko formulario betetzeko prozesuak egiaztapen bikoitza dugu, nahitaezko eremu guztia bete eta bidali botoia sakatu ondoren mezu elektroniko bat jasotzen da formularioen bertan emandako helbidean. Helbide horretan esteka bat agertzen da, lehiaketan izen ematea baliozkotu eta amaitzeko klikatu behar dena. Urras hori egin ondoren, mezu elektroniko berri bat jasoko da, lehiaketan parte hartu izana berresten duena. Kartelaren leloarekin, identifikazio dokumentuarekin eta plika zenbakiarekin.
Plika horri erreferentzia izango da lehiaketa osoan eta parte hartu izanaren frogagiri gisa balioko du. Kartel irabazleak 5.000 euroko saria jasoko du eta epai mahaiak hasieran hautatutako beste 9 500 euroko akzesita. Emakume pailazoak eta zirkoa historian ardaz duen zuzeneko klaun ikuskizuna eta dokumental proiekzioa aurkeztuko du Bea Larrañaga artistak Filipa Balbina antzerkian. Martxoaren 8 egitarauaren barne antolatu du hitzordua Baztango udalak, martxoaren 13 arratsaldeko 7 izanen da Iruritako gizarte bilgunean. Filipa Balbina zuzeneko klaun ikuskizun erran bezala umorea, antzerki fisikoa eta proiekzio dokumentala uztartzen dituena emakume pailazoen eta zirkuko artisten historia berreskuratzeko tradizioz narratiba kulturalean ikusezin bihurtu direnak. Filipa personaiaren bitartez kloaren erreferenteak gehien bat maskulinoak zergatik izan diren zalantzan jartzen du lanak eta historian zehar emakumeek arte eszenikoetan izan duten presentzia, talentua eta ekarpena baliosten ditu. Generoaren ikuspegitik udalak kultura erreferenteak zabaltzearen, begirada kritikoa sustatzearen eta kultura berdintasunezkoagoa eta anitzagoa sustatzearen aldeko apustu egin du. Emanaldia gaztei eta helduei zuzendua dago eta herritarrak entretenimendua eta hausnarketa uztartzen dituen proposamen artistikontaz gozatzera gonbidatzen ditu kulturaren eta sormenaren esparruan ere borroka feminista ikusarazten lagunduz. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indar berriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurre matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9-tik 13. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15 Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta 2. eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtea unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimentu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira.
Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Berantoki Ona Institutoa.